Bernat Etxepare Lizeoan elkar ezagutu eta mendiarekiko pasioak elkartu ditu Aran Ibarguren, Oian Konor eta Txomin Durkei. Gazte-gaztetik gurasuekin mendira joaten hasi eta gaur egun lagunekin partekatzen duten aisialdia da. Mendia da pixkat gure tokia aske sentitzen garen toki bat. Hor egite ditugu guk maite ditugun aktivitateak eta hor sentitzen gira libreen. Bizi ezin ditugun emozio batzuk hor bizitzen ditugu. Emozio eta sentipen batzu bereziki. Eta pixkat adrenalina eta beldurraren arteko nahasketa bat gizakiarentzat oinarritik egina izan zena. Baina orain gaur egungo gizartean aldatzen dena ere bai eta adibidez meluri ez dutik gorri edo hola stresa sinitzen aldugu eta gure iduriko ez da bortxaz onarkian prestatua zen bezalako stresa. Eta aisialdi horretatik publiko guztia ukitu nahi duen filmat egitea erabaki dute Aldapan eski filmaren egile gazte hauek. Gure filma eskiarekin ilustratua izango da eta ari gorria pixka bat izango da gure lore baten sekatzea. Sekatuko dugu lore bat eta egonen gira etapa batzuen zeharkatzen izan onak, txarrak, erresak, zailak eta lore horren atxemaiteko eginen dugun bideo hori aski zaila izango da agian, edo erresa ikusiko. Eta bideo horren bidez saiatuko gira mezu batzuen pasarazten gure nola natura ikusten aldugun beste ikusmolde batekin. Eta bakoitzak zer biziarazten duen bakoitzak uler dezan ere bai. Filma pixkat denentzat da, ez da bakrik mendizaleentzat. Denak unkituko ditugu eta mezua da importanteena. Neguan irudiak grabatu dituzte Pirineotan eta beti pistaz kanpo ibili dira. Ezin dugu atseman hor giren bereziki deia prest eginak diren bideetan egonez. Eta hortako joan behar gira gure gandik, gure bidea egitera gun hor giren atsemaiteko. Piskat ere mendiaren industrializazio hortik urruntzeko ere bai. Ez bortxaz hori balorean jartzeko ez baita atera biderik oberena mendiarentzat gure iduriko. Abentura berri horiek bizi baino lehen nola prestatzen diren galdegitean? Garrantzitsuena da meteo ikustea. Ikusteko ona egiten duen edo txarra, ze temperatura egiten dituen. Eta gero bada meteo batek proposatzeo elur jauzien informazioak. Ian zenbat elur egin duen, ze temperaturak jetxiren, igo diren. Eta horren arabera, haizea. Haizeak lura dio duen eta nola seguritatean egoiteko egiten genuken molde oberena. Eta laguntzen digu gure ateraldiak prestatzen landieran ez dartzeko bereziki. Irailean argia ikusiko du Aldapan filmak eta orduan iritsiko da iparraldeko zinema geletara. Bitartean mendian eta mendiaz gozatzen segituko du hirukote honek.